Ni galdera jaso nuenean, egin nuen lehenengo gauza izan zan, galdetzea hori hola den, ez? Ea benetan gero eta individualizatuago dagoen gizarte batean bizigaren, ez? Bueno, nik uste dut, baietz, hola da tendentzia orokor bat. Beste gauza bada, beti ulertzen dugula hori herri mugimenduentzako eta mugimendu feministarentzako elementu negatiboa dela, ez? Eta nik uste dut abiatu behar garela beste hausnarketa batetik eta da, bueno, ditugun baldintza sozialak dira, ditugun baldintza soziopolitikoak jakin behar dugu irakurtzen, eta baldintza soziopolitiko horietatik abiatu behar gara gure esku hartzea definitzeko. Hau da, tendentzia baldin badago individualismo orantza, horrek ez du esan nahi gure mugimenduarentzako edo gure kolektiboentzako elementu negatiboa dena. Beste gauza bada, zelan probesten ditugun, tendentzia horrek ematen ditugun baldintzak eta zelan ekiditzen ditugun hortik sortu daitezken arriskuak, ez? Eta horre zentratu naiz ni. Zelan probestu aldugu berez txarra ematen duen tendentzia bat? Bueno, nik uste dut individualizazio prozesuarekin batera eman da elementu positibo bat, eta da horrekin batera apurtzen direla kategoria homogeneoak, ez? Askotan hitz egin dugu nik uste dut mugimendu feministan batez ere, eta aitzindaria izan da hortan, kategoria apurketa horrekin, ematen da, identitateen anistasuna nolabait ikasten dugula integratzen, ikasten dugula artikulatzen gure mugimenduen baitan, ez? Eta horrek ematen digu gure proiektu politikoa modu globalago batean definitu ahal izateko aukera, ez? Orduan, hori izango litzateke elementu edo probestu beharko genuen elementu bat, eta beste elementu bat da, nolabait maila individuala zentruan jartzeak ere albidatzen duela eremu pertsonala beste valorazio mota bat edo beste protagonismo bat hartzea, eta hori horrek albidatzen digu feministoi pertsonala politikoa den ideia hori beste modu, beste protagonismo bat hartzea eta beste modu batez ere landu ahal izatea, ez? Eta hor, erdigunean kokatzea orain arte bazterrean egon diren hainbat eztabaida eta hainbat elementu, ez? Baina aldi berean egia da kontu zibili behar garela beste individualismorako tendentzia horrek sortzen ditun beste elementuekin, ez? Eta ere lotuta identitateekin, batzutan identitateen aniztasun elementu horrek eskutatzen digu identitate horiek sostengatzen dituzten baldintza materialak, hau da, ematen du identitateen erlatibizazio horretatik, zapalkuntzaren inguruko irakurketa nolabait juten dela desagertzen, ez? Eta juten gara ezabatzen eta desagerrarazten eta zapaldu eta zapaltzaien inguruko analizia, ez? Desagertzen da realitatetik eta desagertzen da baldintza materialen inguruko analizia, da, nondik sostengatzen dira identitate horiek, ez? Eta nondik sostengatzen dira, ze baldintza materialetan sostengatzen dira sujeto sozial horiek, ez? Eta hau lotuta dago ere feminismoaren erlatibizazio moduko bat nik uste dut ere ematen ari dena, ez? Mugimendu hortan, ez? Dana filtro pertsonaletik pasatu daiteken tendentzia hortan ematen du edo zeinek esan dezakela feminista dela inongo proiektu politikorik defenditu gabe. Esan nahi dut, feminista izatea marka bat bihurtzen ari dela ematen du, ez? Eta Cristina Cifuentesek aurreko, ez? Astean nik uste dut, berak ere feminista dela esan dezake, ez? Eta nik uste dut horra diegon behar dugula, erlatibizazio hortan, irakurketa, proiektu politikoaren inguruko irakurketa maiganean jarri eta hor zorroztasunez eltzea, ez? Egia da, maia individuala eta maia pertsonala pisu politikoa dauka, baina dana pasatzen badugu eta dana zentratzen badugu elementu
individualean, bueno, pues jabekuntza prozesuak ere planteatuko ditugu modu individualean, ahotsak, emakumeen ahotsak ere planteatuko ditugu modu individualean, eta nik uste dut ere ondo aipatu da, ez, adituen ahotsaren papera, bueno, nik uste dut hor ere kontuz ibili behar garela, ze neoliberalismoak nik uste dut, bueno, sartu digula hor gol txiki bat, ez. Ze aldarrikatu edo nun kokatu beharko genuke fokoa ja bukatzeko minutu horrekin, nik uste dut aldarrikatu behar dugula norbanakoa, ez dela existitzen norbanako autonomo, independiente, besteekin menpekotasunik edo harremanik ez duela, ez? Bizitza guztiak dira prekarioak, bizitza guztiak behar dute zaintza, eta bizitza guztiak behar dituzte besteen zaintza, besteen besteekiko harremana eta komunitatearen beharra daukate. Gero bigarrena, ez dagoela pertsona guztiek daukatela bere alde politikoa, oda identitatearekin batera sortzen den elementua da, edo doan elementua da politizidadea, identitate politikoa, eta beste gauza bada zelan aktibatzen dugun, eta mugimendu bezala zelan lortzen dugun aktibatzea. Eta bukatzeko, importantea dela artikulazioa proiektu politiko terminoetan ematea eta ez hainbeste identitateen terminoetan. Zerraitik identitateak izan daitezkelako asimilableak, baina proiektu politikoa ez. Eta identitateak egin behar dutena da bultzatu proiektu politikoa, elkartu proiektu politikoaren baitan, baina zentralidade hartuz gure etorkizuneko jendarte hori. Eskerrik asko.